Vamos a olvidar esta amargura, nuestra pena más profunda. Vamos a por otra ronda más. Vamos a brindar por los fracasos, por los golpes y rechazos. Sí, vamos a olvidar. Itzegida zutaz, Vicente. Nitaz? Ze jakin nahi duzu? Egun normal batean ze gustatzen zaizu egitea. Ez dakit. Ezketan etzatea. Ez duzu zaletasunik, urteak zeramatzan Kanarietan bizitzen. Erritmo motelekoa zara. Jarri jazu 40 urteko mutil puska batea, ritmo moteleko nahiz ez. Vicente, baldago, jakin beharko genukeen beste ezer. Egunon! Egunon, Amaia. Guapa, Haserre zaude. Jarri hortxe, Vicente. Haserre egoteko eskubide osoa duzu. Dolu bat pasatzen ari zara. Zergatik arduratu behar izan zinen itaz. Banera eta zehalako. 25 urtetan harremanik gabezu behite. Aita! Laguna pixkat. Vicente, badago faltan botatzen duzun zerbait? Aita, egoitzan inork ez daki? Zertako? Zure izatearen parte garrantzitsu bada, ez? Zu sartu ontan. Aita gure bizitza hankaz gora jarri zenun. Beti gai honi buruz hitz egiteko beldurrez. Ni naukide kontraxoa, Animo, Vicente. Hene zurekin ondo portatu. Ema esa vuelta motel. Ez ba. Pitinia, eratuzteko lotxa zara. Ixua hau gaur,